Gaurko, egun honetan, ze izenburu jarri honi, ez getxibian, ze jarri da. Gauz bat buru beti pasatzaitena, nahi behintzat pasatzaitena dek, bizi modu regla garen zela hartzei hau, eta, bueno, egun urteko garran ditugu, egun urte, batzuk gutxiko gotzizke, 50, regla nahi uste, eta esate, irlo egiten bizkiat, hainbeste egitzaiak, eta deportista asuntoa eitzen dek bukatzeile karrera, eta oso gazte bukatzeile. 40 urte, ondo izan da, eta pentsatu zio gaurko izenburu jartzea, pelota bukatu eta gero zer pasatzea. Ez, pentsatzen da, ostra, mendigen beste 6 bat urtea bai, ja 32 bat urte ez. Ez egit hona izango naken. Saiatuko naken nahiko natural kontatzen gauzek, ikuste joten bezala, eta bueno, irratiek esan komentatu zitean, eta gustatu zitzen asko dira. Telebistara ez dakit animo batuko nintzen, telebista askoz primera planan gehiago dago, eta ez dakit kritikak eta ere handigoa izaten telebistan askoz, eta irratik, behi esan ilusio entzin, da ilusioa dira, eta bueno, gauz bat bada pilotarik profesionalismoa uzten duenak askok gero frontoi eta joateari utzi jendioa, eta ez dakit zatik izaten den hori, baina gehienak gutxi azaltzen die frontonetan, da nik beti hori argi neuken ez nula nahi hori ez dara ez, frontoietatik aldendu, eta modu guta ere horre hongo naiz, frontoietan asteburutan eta horrek ere ilusioetik. Nik uste guan jokinekin gaizki joetuk, lehitzen aspaldien gaizki hoitu eta zelen bezala, barriolakin da oinatzekin da azkenen gaizki hoitz ez. Pelotan ok iritsien lekua iristeko bazekio, zen lan inberra dagoen, suerte handie beharra lane bai, eta azkenen momentua iriste, iruditzi zaik ez duela behin egalduko eta gaizki hoituta batxe dut baina pozez txogatzen. Mirari hortaz gozatzen, azkenen olako erretxiki baten olako izar bat ateatzean mirari badalako. Entrevista bat egin inaintzei ikusine, eta asmoa dauketela, mendizalea izela, eta olako zea bat egiteko, espedizio bat ikeko. Trekking bat ditea, ez beste munduko 8.000 hori ditea, hori hitzautik die. Baina bai, ari gara guantxe montatzen, gainera momentuz pilotari zahar batzuk eta horri animatzen, eta segurazki hurrengo udan joango ga Pakistanean, Karakorumean, abentura dotore bat bizitzeko asmoatan, 25 egun, eta bai, hango kabi eta Roatik eta gaixerrum eta mendi zoragarri jainkoak, netzat jainkoak, mundu ontako jainkoak hori die. Eta hori abendura ehar bat bizitzakotan getxo, bai. Zer esan behar, txindokina? Bialdiz, gero nik txindokia. Baten, baina topo ginoan. Urkoi laguntzea, horrek apustu intzien, baina itorre gara urko gintzen honen zaltan bat. Hoi dientzeu laguntzei bezala gibela botate, behatzen ez da. Urko ordu mejora bat zer, baina fisikamente bizkat. Zuen ibilbide magiko hortan, oinatz jabokatzen edan hortan, da puri-puri nagoen hortan, pelotak iruditzezaiak eman dizuela eliteko kirolari bati ematea daun gila guztie. Zuen gustoko lan batez gozatzeko aukera, ondo bizitzeko modue, jenden aldetik prestigioa, baina baldauk ez sentxazik horrek ezer kendu izuenik, inguruko kineoteko denboa, etzekit asteburu guzti, txiki-txikitatik asteburu guzti tope hartuta, etzekit hori nola ikusten dut. Nik egia esan ez dut uste deuskendu egiten pilotak, bai, harri da, guk asteburutan lan indarri izan du, baina askotan handetetan, bestetan iandetan, barrandei batzuk egiteko, barratan bordoa egiteko aukera eukik du, nik behintzatzen diot. Eta nik ez dut deus burun deuskendu egitenik. Egia esan oso eskertu nago, pilotari eta jende guztiri, eta Euskal Herrin, Euskal Herri guztin ezagunek eta maitatu izatea gauz eharra da. Batzutan gorra ere, bai? Pelotak oso berezi dauke, aldare landare beste kiroletatik konpauta beti batea gaudela eta esan duke alde horretatik kiston lonpi eta
eman askoz gehiago joni baino. Azken batean ikusi da, aroia ondo etorko zaitela, ezta? Bai, denak izatek be alde hona eta pena pixkat hartu nien azkeneko txapelketan finala desorpresona, baina nik indago txapelketak ingustu baten ditxoan, baloratu egin berekin dagoa eta joztakoan deskonotatu eta gara ondo pasatzen. Oie, esan ziren azkeneko finala jokatu zuen hemen, nik ez asko entzitzen, baina bate esan ziake. Ostia, zer ez deklaratu bukaeran, baina jokin etzean ondo. Azkenen denak eukitzizkiu, nik beste batzutan irabazi izan ditenen, beste batzuk eukiko zizkien igual arazo txiki batzuk eta nahi itzea gustatzen esaten nahitzea, azkenen denak eukitzizkiu. Ik irabazte genen, nire ustez etzai gustatzen beste aurkarik esatea hemen oan, mine, azkenen denak eukitzizkiu mine, kirolari guztik, oso gutxitan otea juk, mini gabe, eta azkenen gauzu normala jukoik eta hoxo. Merezimendu guztiz iratzi zegan eta txapel merezimendu guztikin atea, nahi.